Iruñara joan behar dela jadanik abesti honek dio. Beste abesti honek esaten dizuna da noiz. Rock FM aurkezten dizu Festival Ciudadela, Rock Lurraldea, Ekainak 16, Iruñeko Citadelan. Estatus Quo taldearekin penintzulan duen data bakarrean. Burning, Cadabar, Jared James Nichols, Uriah Heep. Rock musika zuzenean. 7 ordu baino gehiago, ia 500 urte dituen gotorleku batean. Festival Ciudadela, Iruñean, Rock Lurraldea. Eskuratu ezazu orain zure sarrera Ticket Madness eta Ticketmaster webguneetan.